Batzuk hasiera hitz egiten 5.0-ren inguruan ere, azkenean eboluzio bat izango da. Teknologia batzuk bide luzeagoa egingo dute beste batzuek, baina azkenean enpresoi tokatzen zaiguna da teknologia hauek aprobetxatzea gure negozioetan aurrera jarraitzeko eta produktu eta zerbitzu berriak eskaini ahal izateko. Gure helburu nagusia momentu honetan bi lerro desberdinetan dagoela esango nuke. Alde batetik, produktu berrien garapenean, teknologia hauek aprobetxatuaz, produktu berriak garatzean, produktu berri hauek zerbitzu itxura edukiko dute gehien bat, merkatuan dagoen tendentziei jarraituz. Zehazki esateko, bai sensorika, bai big data kontzeptu hori, inguru hortan dabiltzan teknologiak erabiltzen ari gara. Gure instalazioetan gertatzen ari denaren inguruan informazio eguneratuago bat edukitzeko. Azken helburua, instalazio hauek etengabe martxan egotea izanik. Lantzen ari garen beste lerro bat, automatizazio prozesuan aurrera jarraitzea da. Gure negozioan tradizionalki fluxu intralogistikoen automatizazioan lan egin dugu. Zer da hori? Pareta batzuen artean merkantziak dauzkan mugimenduak. Mugimendu hau, zenbat eta automatizatuagoa eduki, orduan eta balio erantzi gehiago eskaintzen diogu gure bezeroei. Zentzu honetan, robotika modernoari esker, orainat automatizatu gabe genuzkan hainbat arlo, automatizatzen hasi ahal izan dugu. Hor, honi eskerrak, alde batetik merkatuaren tendentziak aldatzen doaz, gero eta produktu personalizatuagoak nahi ditugu, gero eta eskaera txikiagoak egiten ditugu, azkar nahi dugu jaso eskaera hori etxean eta gainera doainik. Ondola lortzen da, automatizazioan aurrera egin da. Eta hor gabiltz, buru belarri, robotika parte hartzailearekin, robotika kolaboratiboarekin eta picking prozesu hauek automatizatu nahian.